Bueno, ongi etorriak, hau batxaldeon, berriz ere, gure sesio interesgarri hauetako beste batera. Gaur gurekin hemen daukagu, Sara Blanco Arribas, zertara etorri den, mendekoaren inguruan hitz egingo digu. Sara, hemen dakazute, galdetu izan diot justu ontxe, zelan egin zuen doktoregoa eta zenba demora pasazan. Eta, 2019an lizentziatua, hortik gutxia master egin zuen, eta hortik oso gutxira ja doktoregoa amaituta. Jende gutxik iten dute holan, negi asko gehiago kostatu zitzaidan gauza guzti horiek lotzea. Zaila da, eta luze egiren da. Beraz, doktorego adibide hona dakau hemen, gutxinez langilea, noski. Gaur Sarak, bere irakasleen artean, irakasle izan dako Jon Andoni adibidez dakazu, izan dezu. Bai, eta daukat, orain. Eta dakazu, indikan? Bai, izan da nire karrera osoan. Poste naiz, oso irakasle bikaina. Bai. Nei historia soziala eman zian, eta departamentu oso potentea, Euskal Herria. Bai, eta erdiaroa. Erdiaroa ondo sendotua dago. Bai. Ez zaituzte eta ekspertu nahi, eta uste dut Sarak ni baino gauza interesgarriak dauzkala berak erakusteko. Así que besterik gabe, pasako dizut pixkat mailegoa eta zu kontatuko duzu pixkat orea, mendekua, bandoen gerrak eta pixkat 15 garren mendeko Euskal Herri ilun hori, ezta? Bai. Bale, aurrera, eskerrik asko. Arratsaldeon guztioi. Mila esker etortzeagatik eta mila esker Miguel de Aramburu elkarteari gonbidatzeagatik eta eskerrik asko behinat. Diapositiban ikusten duzuen moduan, nire hitzaldiaren tituloa Mendekua Euskal Herriko erdiaroko bando gerretan, Arrasateko zutea eta Martin Bañez de Artazubiagaren hilketa. Mendekuari buruz hitz egingo du eta baina batez ere ez, bando gerren kontekstuan. Eta horretarako, Martin Bañez de Artazubiagaren hilketa hartuko dut gidoi moduan. Esan dudanez, mendekua aztertu nahi dut. Zer zen mendekua, zer da mendekua, eta gure arbasoen garaian zer zen mendekua. Zergatik jotzen zen hain zilegitzat eta nola aztarna utzi zuen gure lurraldean gaur egun arte. Gaurko xedea da ulertzea nola legitimatzen zen mendeku hau eta zein testuinguruan gertatzen zen eta zer ondorio sozial eta politiko ekarri zituen. Lehenik eta behin, kontuan izan behar dugu, gaur mendeku kontzeptuaren konnotazio negatiboa garai horretan ez zela olakoa. Garai horretan, ohorea lehengoratzeko bide onartuta bat zen. Batez ere, ni nobleziaren kontekstuan hitz egingo dut, nobleziaren ikuspuntutik. Pizka bat referentzia egingo diot gizartea beste gizarte osoa nola antzematen zuen, baina nire hausnarketa nobleziaren ikuspuntutik egin dut. Esaten ari nintzen moduan, gaur sumindura pertsonalarekin nahazten dugu askotan mendekua. Baina ordea, mendekua beste gizarte mekanismo bat zen, bestelako justizia sistemarik eskura ez zegoen leku eta honetan gatazkak konpontzeko. Hau da, batez ere, txarlan ikusiko dugun moduan, momentuko justizia ez zen gaur egungo justizia zentralizatu eta boteretsu bat. Baizik eta bakoitzak pizka bat bere esku, konbilen artean, hartzen zuen justizia. Batez ere, botere militarra zuten nobleziari buruz hitz egiten ari bagara. Ohorea ez zen
intimoa zen zerbait, ez zen barrurako kontu bat, baizik eta guztion aurrean zutik geratzen zen zerbait. Mendeku nahia kolektiboa zen. Eta leinuaren ohorea jokoan zegoen beti. Gaur egungo mentalitate nahiko individualista ez zen garai hartako nobleziaren mentalitatea. Ohorea oso lotuta zegoen zure pertsonari, baina batez ere leinua, familiare eta azkenean bandoa eta nobleziaren estamenduari. Orduan, kolektibo bat moduan erantzuten zuten beti. Horren adibidea da gure abiapuntua. Pantailan ikusten, negritan dagoena da testuetan agertzen den moduan, eta gero azpian ezakit ondo ikusten den jarri dut gaur egungo euskeran pizka bat. Hau endetza bat da. Endetza hau Santza Sáez de Ozaetak esan zuen bere senarraren hiletan. Ikusten duzuenez, Martin Bañez de Artazubiaga da Santzaren senarra. Martin Bañez de Artazubiaga hil zuten eta bere hiletan alardunak olako endetza esan zuen. Nire oinen azpiko lurra dardarka dago, lau gihar guztiak ere berdin-berdin, Martin Bañez ibarretan hil baita, esku batean gezi hartuko dut, eta bestearen antortza piztuta, Aramaio osoa erreko dut. Endetzak hiletan errezitatzen ziren bertso mota bat dira. Errezitatzen ziren, eta oraindik kultura batzuetan eta momentu zehatz batzuetan ere esaten dira. Normalean, endetzak hildakoaren omenez egiten dira. Poema hauetan beraien memoria goratzen da, edo beraiek hil ondoreneko berriak kontatzen dira. Baina, nire ustez, gutxienez, endetza honek agerian uzten du nolabaiteko mendeku nahia. Eta ia gerra deklarazio bat egiten ari da honekin Santzak. Gogoratu behar dugu, momentuan, gerra pribaturako eskubidea baimentzen duen errealitate batean kokatzen garela. Eta mendekua hilketa edo antzeko egoren aurrean onartzen da. Beraz, mendekua ez da erantzun emozionala bat bakarrik. Taldea orekatzen duen mekanismo soziojuridikoa baizik. Mendekua eguneroko azperen artean txertatuta zeuden kode sozialen barruan zegoen. Hau da, ez zen azaldura itxu bat, baizik eta arauak zituen prozedura, nork erantzun zezakeen, nork gidatu behar zuen taldea, eta nola itzuli iraina, erreala edo fikziokoa. Eta zein unetan amaitu, eta bar antolatzen zuen antolatzen zituen kode baten aurrean gaude. Adibidez, Bizkaiko foruak, 14. mendeko Bizkaiko foruak, pasarte bat, honako pasartea dauka. Zenide baten ohorea defendatzeko ez zaio galarazten indarra baliatzeari. Horrek ez zuen esan nahi indarkeria mugarik gabekoa zenik. Ordea, indarrarekiko zilegitasuna onartzen zen testu inguru jakin batean eta gizartearen talde batean, hau da, noblezian. Hala ere, guztiek ez zuten planteamendu hau onartzen. Eta hiribide askok populazioak handiagotzen ari zirenean, ordenantza idatziak plazaratu zituzten mendeku pribatua mugatzeko. Geroago, testu inguru historikoa hausnartuko dut pixka bat gehiago. Baina gogoratu behar dugu 14. mendearen bukaeran eta 15. mendearen hasieran eta herrialdean kokatzen garela. Eta momentu honetan hiriak
boterea nahiko boteretsuak dira. Eta nahiko handiak. Gaur egungo hiriekin ez daukate ezer, baina momenturako nekazari modeloa, herri txiki eta nekazari modeloa leku batzuetan, hirietan, batez ere antiguo pizka bat geratzen ari da. Barduan, testu inguruari buruz hitz egingo dugu pizka bat. Nire hausnarketa batez ere 15. mendean kokatuta dago, baina 14. mendera arte joan bidaiatu behar dugu honako kontekstua ulertzeko. 14. mendeko izurriteak eta gozeteak baliabideak urritu zituzten. Eta Gaztela eta Nafarroaren arteko tirabirak eratzen ari ziren. Gainera, esan dudan moduaz, euskal hiriak, batez ere Gasteiz, Donosti, Bilbo, indartzen ari ziren. Baina, naiz eta hirien indarra handitu, botere militarra eta azkenean armak izateko eskubidea nobleziak zuen. Beraz, gatazken erregulazioa azken finean leinu justizian, hau da, nobleziaren eskuan geratzen zen. Zer dira leinuak? Leinuak, linajeak, bandoak, leinuak ez dira gaur egungo familia nuklearra moduan, baizik eta odol zenide guztien taldeak, baina eta basaioekin, morroiekin, azkenean nolabaiteko erlazioa, klientelismo erlazioa zutenen multzoa. Sare horien buruan kokatzen zen ahaide nagusia. Euskal inguruan batez ere, ahaide nagusia edo gazteleraz pariente mayor zen leinu horren burua. Eta bera zen bakean negoziatzeko, borroka deklaratzeko eta beharrezkoa balitz mendekua agintzeko eskumena zuena. Mendekua era normalizatuan, era erritualistikoan agintzeko eskumena zuena. Bere hitzak lege moduan funtzionatzen zuen. Europar kontekstu osoan eta Europako herrialde gehienetan, leinu gehienak bi bandoetan banatzen ziren normalean. Euskal Herrian, Euskal Lurraldean, oinaztarrak eta ganboatarrak deitzen ziren bi talde horiek, baina Gaztelan, Salamankan bi leinun arteko liskarrak garrantzitsuak izan ziren. Frantziako hegoaldean, Marseillan batez ere, Italian hirien arte, hainbat hirien barruan bandoetan funtzionatzen zuten nobleak, eta batzuek esaten dute, eta nire ustez egia da, Ingalaterrako bi arrozen gerrak, azken finean bi bandoen arteko gerra bat izan zela, baina pixka bat maila handiago batean. Esan dudanez, euskal bandoak, euskal gatazkak bi bando nagusietan banatu ziren. Asko simplifikatu, oinaztarrak mendialdean kokatzen ziren batez ere, eta kostaldean ganbotarrak. Baina azkenean, hau da, simplifikatzeko modu bat. Egian azkenean gertatzen zena zen hiri guztiak edo hiri herrialde guztiek bi bandoetan banatzen zirela, eta nahiz eta bandoak ez izan berez ganbotarrak edo oinaztarrak haien izena hartzen zuten. Aliantza
aliantza matrimonialen bidez lurraldea kontrolatzeko gai, barkatu, aliantza matrimonialek ziren baliabide bat kontrolatzeko baliabideak kontrolatzea. Eta batez ere, eta nire gaiarentzat importanteena dela, horregatik borrokatzen ziren. Gaztelako koroak, momentu hau, suposatzen da Euskal Lurraldea esaten dudanean, esaten nik azkenean Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba hausnartzen dut. Eta Euskal Lurralde hauek gaztelako koroaren azpian zeuden. Baina gaztelako koroaren interesa politikoan tarteko, batzuetan alde bati babesa ematen zien, beste batzuetan besteari, eta gehienetan ez, baina batez ere 15. mendearen hasieran aurretik, hermandaderen bidez biak diziplinatzen saiatzen zen. Horrela, eraso bat gertatzen zenean, eta erasorekin gauza asko interpretatzen zuten eraso bezala. Ardi baten lapurketa, behi baten lapurketa, ibai presa baten zuntzipena, edo hilketa bat. Eraso horien aurrean, ohiko bidea zena zen leinu buruak batzar txiki bat deitzea. Eta bertan adierazpen solene baten bidez, mendekua agintzen zuen. Suposatzen da, eta kronikek esaten duten moduan, hau erritualizatuta zegoen. Armak bedeinkatzen ziren, bertan apaiza bat zegoen armak bedeintzeko, eta jaun-andre nagusien aurrean zinitzak esaten ziren. Eta gero noski mezulariak bidaltzen ziren aliatu guztien etzetara indarrak biltzeko. Beraz, suposatzen da, mendekua ez zela zerbait kaotiko, eta gainera maiz mendekua berez hasi baino lehen, erabakitzen zen zenolako luzeera izango zuen, eta nolakoa izango zen. Hau da, ondasun baten zuntzipena izango bazen, edo odol garbiketa bat izan behar bazen. Gainera, duelo formala egiteko modu zehatz bat zegoen. Armak parekatu, lekukoak onartu, baina azken finean gertatzen zena zen, gehienetan sorpresa erasoak zirela. Askotan gauez. Eta askotan ere, batez ere ez, odola eskatzen zenean, exekuzio publikoak egiten ziren herriko plazan, nolabait urrengoa zu izan zaitezke zabaltzeko. Baina esan dudanez, hau teorikoa da. Teorikoki hori horrela egin behar zen, eta kronikek hasieran batez ere Lope García de Salazar, Bizkaitarra idatzi zuen kronikan, azten oso interesgarria da zen berazken bi liburuak bandogerretan zentratzen da, eta azten da nolabait esaten nola egin behar dira gauzak, baina gero bi liburuak dira liskar eta liskar noblen artean, eta egin behar dena gutxitan egiten da. Eta azkenean gertatzen zen mendeku zikloa liskarrak luzeratzen zituela. Hau da, mendekua ez zen inoiz, edo ez zen inoiz bukatu ahal. Hau da, azkenean bortitzak, liskar hauek bortitzak bihurtzen ziren. Eta honekin
Arrasateko zuteari ailegatzen gara. Arrasateko zutea Euskal Leinu Gerren gertakizun famatuenetariko bat da. Ikusten delako nola mendeku ziklo hori azkenean hiri bat suntsitzen du. Momentuko Arrasaten, ia esan dudanez, ia Euskal lurralde guztien bezala, bi leinu artean banatzen zen. Guraiak, oinaztarrak zirenak, eta bainez, ganbotarrak zirenak. Baina Arrasaten zatiketa hau oso garrantzitsua eta nabarmena zen, eta leinu bakoitzak junta bat zeukan, kofradia bat, alkate bat, hau da, bakoitzak Arrasate barruan bere kabuz bizitzen zen eta bere kabuz agintzen zuen. 1458ko ekainaren 23an, Gómez González de Butrón, oinaztar bat, Arrasaten zegoen. Kronikak esaten dute, bertan zegoela Oñatik eta Aramaioko jaunen kontra. Baina ez dakigu zehatz. Baina dakiguna da momentu hau Pedro Vélez de Guevarak, ganbotar bat, aprobetxatu zuela Gómez González de Butrón aurka kokatzeko. Butroi, haien zenbakiak nagusi zirela ikusita, hiribildua itzi eta bertan eskutatu zen. Eta horren aurrean, Pero Vélez de Guevarak egin zuena izan zen Arrasate osoa erre. Horrela, Gómez Gonzálezen irteera behartzeko. Batez ere laguntza jaso aurretik. Sua piztu zutenean, noski Gómez González de Butrón atera zen, eta bertan aurkitu zutenean, hil egin zuten bere semea Juan, Iloba Presebal, eta beste oinaztar askorekin. Arrasateko zutea eragin zuten lagun kopurua 300 pertsonakoa izan zen. Eta guztiei heriotza zigorra ezarri zitzaien. Baina, urte batzuk geroago, azteko justizia gaur egun nahiko motela bada, imaginatu dezakezuen nolakoa zen 15. mendean. Baina hori, sententzia hori eta urte batzuk geroago, Enrique Laugarrenak, Gaztelako erregeak, zigorra bertan bera ustea erabaki zuen. Baina egin zuena izan zen Gipuzkoako ermandarearen esku ustea. Haien korregidoreak eta alkateek erabakitu behar zuten zer egin 300 baino gehiago pertsona horrekin. Nolabait erregeak horrela ermandadeen boterea errekonozitzen zuen. Baina dekretu horrek ez zuen eragotzi 1474an 5 oinaztarrek, haien artean Otsoa de Urrejola, Aramaioko jaunaren anaia, kronikek jartzen dute anaia, eta anaia kronik komilen artean esaten dut, hasieran esandakoari erreferentzia eginez. Anaia zela jartzen dute, baina agian anaia ez zen odoleko erlazio bat izan behar. Agian anaiarekin bazaiu edo lagun hurbila izan daiteke. Eta oinaztarren horien artean Juan Alonso de Mújica zegoen, Gómez Gonzáleren semea. Gómez González, gogoratu behar dugu, Arrasateko zutea provokatu ez, zutea eta gero izan zena zela. Oinaztar hauek, Martín Bañez de Artazubiaga hil zuten.
Martin Bañez de Artazubiaga izan baitzen, sute hori provokatu zuen baten. Historia askoz labur bilduz, Oinaztar talde hau ardoa edaten zegoen, ardoarena esaten dut batez ere kroniketan agertzen diren liskar askotan ardoa eta alkohola agertzen da. Eta nire iritziz pixka bat nolabait bultzatzen du mendeku hau bortitza izatera. Odola eskatzen du. Alkohola edatea nolabait odola eskatzen du. Eta Oinaztar, esan dudanez, Oinaztar talde hau ardoa edaten ari zela, jakin zuten Bañez Ibarretako Burdinolan zegoela, Ibarreta alboan zegoen. Ara abiatu ziren, Ganbotarra hil zuten eta gero ihes egin zuten. Oso interesgarria da, gero haiek, atrapatu zuten zituzten 6 urte beranduago. Eta haien deklarazioetan, haien iritziz, Martin Bañezen hilketa koherentea eta beharrezkoa zen. Haien zenideen ohorea garbitzeko. Izan ere, Juan Ortiz de Urrejolak, Martin Bañezen hilketan parte hartu zuen Oinaztarrak, bere egindako adierazpenetan ikusten da garaiko mentalitatea eta mendekuaren zilegitasun morala ulertzeko garrantzitsua da. Bere adierazpenean argi ikusten da zenide baten hilketa gertatzen zenean mendekua ez zela onartzen bakarrik, baizik eta koherentea eta espero zitekeena zela. Izan ere, Pedro de Arazmendiren Burdinolara iristean ardoaren bila, honek eta Inigo Saez de Orduña, leinuaren bi kide, Bañez gertu zegoela esaten diete eta ura hiltzera bultzatzen dute. Argi ikusten da berez, mendekua leinu barruan zerbait zilegitzat eta espero zitekeen zerbait gisa hartzen zela. Begi bat begi truke moduan. Naiz eta esan dugunez, Enrique Laugarrena Gaztelako erregea borrokak amaitzeko agindua eman izan da. Oinaztarren mendeku ekintzek haien leinukideen babesa zeukaten. Hau ikusten da alde batetik bultzatu leinukideak hilketa hori egitera bultzatu zituztelako, baina batez ere Artazubiaga hil ondoren jasotako laguntzagatik. Hasteko eskutatu zituzten, gero eskutuan zeudenean dirua eman zieten, eta behin Juan Ortiz atxilotu, kartzelatik ihes egitera lagundu zieten. Beraz, mendekatzailearen jokabidea ezen mendeku nahi batean mendeku baten adierazpen baino. Eta nire ustez, Santza Otsoa de Ozaetak erakutsi zuenaren antzeko zerbait da. Izan ere, familia harremanetan mendekuak zirkulo zabala ukitzen zuen. Kroniketan hau askotan ikusten da. Aita baten heriotzak semeak konprometitzen zituen ikusitako kasuan. Baina semearen humilazioak adibidez osabak pizten zituen eta gainera nobleziako umeak ipuin balioko mezuak txikitatik entzuten zituzte. Garai hartako esaera batek esaten zuen, eutzi izenari, bestela izenak ez zaitu eutsiko zuri. Horregatik, mendeku kate hau belaunaldiz belaunaldi luzatzen zen. Kasu honetan, belaunaldi bat bakarrik.
baina Lope García de Salazaren kronikan askotan aitaren mendeku zorra bilobaren garaian edo beranduago besterik ez zen kitatzen. Hau da, gero eta gehiago ikusten zuten zirkulo horrek nekatu egiten zuela inguruko guztiak. Azkenean, ezen bakarrik, mendekuak zuen bakarrik hilketak sortzen, ondasunak agortzen ziren, lurrak azperen geratzen ziren, eta azkenean biztanle normalak eta baserritarrek ziren ondorioak pairatzen zutenak. Horregatik, momentu honetan, 15. mendean, batez ere 15. mendeko erdialetik bukaerar arte, hasi zen pizkanaka bide berri bat irekitzen. Koroak gero eta botere gehiago zeukan, eta armak usteko proposamena gero eta gehiago bultzatzen zuen. Gaztelako erregeak batez ere, eta Nafarrokoa ere neurri batean baina gutxiago, ohartu ziren mendeko kulturak diru sarrera asko kentzen zizkiela. Zergak jaisten ziren, azpiegiturak ondatzen ziren, Mondra Arrasateren kasuan, Arrasateren kasuan, hiria guztiz suntsituta geratu zen. Eta merkatarien ihesa egin arazten zuen. Gogoratu behar dugu momentu hau ere merkataritza betidanik egon da, baina aro modernoari hurbiltzen ari gara eta merkataritza gero eta garrantzi gehiago hartzen zuen. Tarduan garrantzitsua zen hori aurrera eraman ahal izatea. Gainera, justizia nobleziaren eta leinuen esku egotea nolabait erregearen boterea murrizten zuen. Errealki eta imaginazio kolektiboan. Horregatik, momentu honetan, hermandadeak sortu edo indartu ziren. Azkenean, hermandade hauek herri milizia antzeko taldeak osatu zituzten. Bide segurtasuna bermatzeko eta borrokak baretu nahian. Hermandade horiek gainera sarrera erroldak egin zituzten. Arma zerrendak eta auzo zaintza. Eta gero eta sarriago gure gaiarekin lotura gehiana duena, mendeku ekintza armatuak desorden publiko delitutzak jo zituzten. Hau da, imaginazio kolektiboan, mendeku hauek legitimazioa galtzen hasi ziren. Dena dela, prozesua luzea eta poliki-poliki eman zen. Eta bando nagusiek berriz altxatzen ziren gatazka berriak piztuz. Baina egia da gero eta zailago izaten zitzaiela. Martin Bañez de Artazubiagaren heriotzara bueltatuz, dokumentazioak erakusten du 1474 urterako jokoaren arauak aldatzen ari zirela. Pizkanaka koroak, esan dugun moduan, leinu justiziari eskumenak kendu zizkion, eta mendeku pribatua zilegitasuna galtzen hasi zen. Hala ere, hau esaten dut, eta egia da justizia pribatua murriztu zela, baina dueloak adibidez, Iberiar penintsulak mende batzuk jarraituko dira ematen. Baina ez zen mendeku liskar handiak gero eta gehiago murriztu ziren. 1476 garren urtean,
hermandade handiak inflexio puntua ekarri zuten. Esan dugun moduan, armamentu bateratuta lortu zuten eta zerga egonkorrekin hori mantendu ahal zuten. 15. mendearen amaieran, Isabel eta Fernando errege katolikoak agertzen dira jokoan. Eta beste errege batzuen antzera, zentralizazio prozesua azkartzen dute. Armaden batasuna, aduana zerga uniformea eta foru batasun inguruko negoziazio luzeak ezarri zituzten. Pizkanaka berez, bando gerra zaharrak murrizten doaz. Baina oraindik gertakari bortitzak egoten dira 16. mendean. Naiz eta mendeku ekintza handiak esan dudan moduen, azken atzak ematen ari ziren. Gainera, momentu honetan kroniketan ikusten da diskurtso poliki-poliki aldatzen ari dela. Eta gazteen artean mendeku deia ez da lehen bezain nagusia. Beste amets batzuk sortzen hasi dira. Merkataritza oparoa dagoelako, artile salmenta Flandesen dirua ematen duelako, eta 15. mendean Ameriketara zabaldu diren navigazio albiste harrigarriak dirako erreklamo garrantzitsua. Hala ere, nire ustez eta nire tesi nagusia, leinu kultura eta mendekuaren logika gure nortasun historikoaren parte direla da. Hau da, gure auzolana, elkar babesa eta zenideen prestigioa, nire ustez gutxienez, oraindik ere sumatzen dira euskal gizartean. Naiz eta indarkeria fisikoa sinbolo sozialen mekanismoen bidez ordeztu den. Askotan gatazka kudeaketa eta askotan gatazka kudeaketa erakundeen esku geratzen da. Talde horren diskurtsoak gure gizartean harremanetan jarraitzen du. Mendekuaren aztarna gainera ez da erabat itzali. Alde batetik oso erdiaroari buruz ez dakien norbait, mendekuaren papera nabarituko du lehen momentutik. Baina presentazioa egiterakoan esan du erdiaro iluna, eta ondo dago egia da, baina da ilun adjetibo hori da azkenean muestra bat, gure imaginario publikoan geratu den aztarna. Gainera, ez dut hemen batu, baina herrikanten bidez eta toponimoen bidez mendeku hori gure egunera ailegatu da. Herrialde askotan eta baso bideetan oraindik baditugu odoleko zubia, exekuzio basoa edo zuaren kalea. Eta sarri askotan borroka edo mendeku gertakari zehatz batean oinarritzen dira. Bertsolaritzan ere askotan geratu dira arrastoak. Eta behin baino gehiagotan kantatu izan da leinu gerren kontaketak. Pixka bat laburtuz eta nire hitzaldiaren ideiak printzipalak azpimarratzeko, 4 ardatz nagusi esan nahi ditut. Lehenik, mendekua gizarten egitura bat zela. Ohorea eta segurtasuna lotzen zituena, eta orduko leinuek ezinbestekotzak joten zutena. Iraina erantzuten ez zuenak,
galdu egiten zuen izena. Hau da, ohorea funtsezkoa zen garai hartako nobleziaren artean. Bigarrenik, mendekuaren eskalada etengabeak koroa behartu zuen boterea zentralizatzera. Eta horrela, hermandadeak eta lege berriengoen bidez, indarkeria pribatua pixkanaka delitu bihurtu zen. Ez dut esaten ez zen desagertu, baina delitu bihurtu zen. Hirugarrenik, fenomeno horrek arrastro kultural iraunkorra utzi du. Eta mendekuaren oihartzuna geratu da gure memorian. Eta laugarrenik, iragan hau ez da behar den bezala ulertzen baldin eta garaiko testuinguruan eramaten ez badugu. Gure testuingurura ekartzen badugu, askotan epaitzen dugu eta anakronismoak egiten ditugu. Baina garai hartan mendekua oreka tresna bat zen. Naiz eta gure begiei gogorra eta odoltsua iruditu. Agustia kontatuta, zantzaren oindetza ekarri dut berriz. Hitz hauek errotuta geratu ziren inguruko belarrietan. Gizartearen ordenaren parte ziren. Gaur, gu bake baten kontekstuan bagaude ere, iraganari begiratu behar dugu datuekin zorrotzak izanez, baina empatiaz eta horrela ulertuko ahal izan dugu egiten zutena zergatik egiten zuten. Eta honekin, eskerrik asko eta galderarik badago. Bueno, mikrofona ekartzen den bitartean, bale, bai, badaukagu, barkatu. Norbaitek galdereik baldin badauka, ez utzi nahi hitz egiteei, ze bestela ez duzu aukera izango. Orduan aprobetxatu zuek lehenago, gero nik zeo zer komentatu nahi nuke. Norbaitek komentarioren bat edo ekarpenen bat? Bai. Nire baltetzen dio, zenbat biztanle zeuden garai hartan, Gipuzkoan, Bizkaian, Araban, edo Arrasaten bertan. Komentatu duzu, 300 izan ziren zigortutuak. Bueno, asko iruditzen zait, ez dakit. Zenbat, badakizu, zenbat izan daitezke? Ez dakit, baina euskal kontestua berezia da, azkenean lurralde txiki bat zen, eta noble askorekin. Eta orduan, batzutan pentsatzen dugu nobleak, gaur egungo nobleak bezala zirela, ez kondeak eta dukeak. Eta azkenean, euskal noblezi gehienak, eta leinuan parte hartzen zuten gehienek, noble txikiak ziren, eta azkenean ziren nekazariak edo baserritarrak nobleak. Eta armak zuten, eta agian zaldi bat. Orduan, ez dakit zenbat ziren, zenbat biztanleria zeuen. Baina 300 pertsona asko ziren momentuan ere. Horregatik zen, Arrasateko zutea izan zen nahiko famatua momentuan. Zen, hiri bat guzti zuntzituta geratu zen, eta jende askori ezarri zitzaion heriotza zigorra. Azkenean ez zen aurrera eraman, baina famatua izan zen. Orduan, asko ziren, bai, baina ez dakit zehazki zenbat biztanle barkatu. Bai, nik bai komentatu nahi nuke gauza bat horren inguruan. Zure izena barkatu nola da? Felipe, bai, bueno, eskerrik asko zure galderatik, ez zara bakarra. Ni bai askotan pentsatzen dut, zenbat jende bizi izan, adibidez aurre historian edo nik zerakit. Gauza bat esan nahi zuen, adibidez, Arabako biztanleria Euskal Herrian, 19. mendean ziren 40.000 pertsona. Hortik beruntz, jun behar zea. Hau da, 18. mendean biztanleria hasi zan. Hobetu zan elikadura,
normalean nekazaritza teknikak hobetu ziren, eta higienea bai hobetu zen 18. mendean. 17, 16, 15, 14 mendeetan, oraindikan aintzinako erregimena baino askoz egoera latzagoak ziren, ze izurriteak zeuden, usta txarrak zeudenean, noski eriotza zegoen, ze jendeak ez zeukan jaterik. Hau da, biztanlera imaginatu, askoz murritzagoa izango zen, jende gehien askotan bizi izan kostaldean, bai Gipuzkoa, Bizkaian, Araba, Nafarroako zonaldea, naiz eta handiagoa izan, sakabanatuagoa zegoen, adibidez, goratzen naiz, ez dakit antxo jakituna, suposatzen dut ezagutzen duzuela, baina adibidez, Sancho el Fuerte edo indartsua ez da, esaten dioguna, bakizute, behartu zioten Navas de Tolosako batailara jutea. Bakizu zen soldadukin juntzan? 200. 200. Osea, imaginatu Nafarroa osotik 200 zaldun. Eta hori izan Nafarroa osoari ezarri zioten zigor bat. Osea, imaginatu, 200 zaldun ziren asko. Eta esaten dizut, juten zara Frantziako 100 urteko gerrara, bai? Eta bataila handienetan, bai, frantsesek igual zeuzkaten 20.000 soldadu. Frantzia osotik, bai? Ingelesak inbaditzen zutenean, igual juten ziren 11.000, 8.000 soldadukin, bai? Esan nahi dut, demografia asuntoan, hurbiltzen bagara 16. mendera adibidez, gerretan, normalean zenbakiak ez ziren pasatzen 10.000. Adibidez, Nafarroak konkistatu zuten tropak ez ziren ez da 12.000 soldadu. Bai, Duke de Alba famatuak inbaditu zuenean. Noiz aldatzen da hori, pixka 16. mendean. 16. mendean, adibidez, igual entzun duzue gaztelerako adiera, se ha liado la de San Quintín. San Quintinen, igual zeuden 58.000 soldadu. Hor ja eskala, irukoitu edo incluso bider 6 bihurtzen da, ez da? Erdi Aro batean, esate dizut, demografikoki potenteagoa zanagian, erromatar garaia, Erdi Aroa baino. Erdi Aroko erregimenean, Sara kontatu digunez oso ongi, ez da? Bando hauek antolatzen ziren formak, ziren nolabait botere lokalak, bai? Eta haiek zeuzkaten sareak, ez da, berak esan duen bezala, leinuak zeuzkaten nola paktu bezalakoak, eta hartu emanetan osaturik zeuden. Orduan, oso interesgarria da, baina berez jende gutxiago bizizan garai horretan, eta behar zituzten erlazio hauek. Ze jende gutxiagoa izan da, errekurtso gutxiago izan da, kontrola beharrezkoa zen, esplotazio bat zegoen noski, ze morroiak izan da, interesatzen zitzaion jaun bati, bere hiriak ez galtzea eta herriak izatea, ez da? Hori noski galera izugarria zen. Baina oso interesgarria da, zara kontatutakoa, ze hau lusatzen da, osea, 15. mendean hiriak erretzeko kapazitatea baldin bat zeukaten nobleek, 16. mendean oraindikan pleituetan daude. Adibidez, noblezia, geroz eta botere gutxiago izango du nolabait 16. mendean, eta hirietatik egongo dira merkatari berri hauek nolabait aurre egingo dietenak beste medio batzuen bitartez, merkataritzaren bitartez indartzen jungo dianak diru aldetik, bai? Demografikoki hori dena den ikertzeko dago. Beraz, igual jarri beharko genuke galdera bat, eta nik zerakit, beste bat norbaitek. Baina, adibidez, ni Gasteizkoa naiz, eta ezakit Gasteiz ezagutzen duzuen, baina azkenean Alde Zaharra, ziren Erdi Aroan zegoena, eta Alde Zaharra dira 7 kale, 8 kale, eta hori zen Gasteiz. Eta Arrasate zen Gasteiz baino txikiagoa, ez asko txikiagoa, ze azkenean Gasteiz hiri moduan handitu izan da, ez dakit, 19. mendean edo, baina hori, Alde Zaharran guztiak sartzen ziren, eta soberan zeuden etxe batzuk. Orduan hori, zan duen azkenean errekurtso gutxi zeuden. Gatazka asko zeuden beti, baina gatazka horiek egiten zutenak errepikatzen ziren, pertsona berak ziren beti. Eta liskar horiek esan dudan moduan, hain errekurtso gutxi egonez, askotan mendekua bultzatzen zuena zen ardi, ez dakit, 20 ardi lapurtzea, eta horrek ekartzen zuen
izugarrizko liskarrak. Azkenean hori jende gutxi, rekurtso gutxi, lurralde gutxi zegoen. Eta bueno, esan duzu moduan, azkenean kostaldean merkataritzari esker eta beste erlazioei esker pixka bat diru gehiago zegoen eta biztanleria pixka bat gehiago, baina Araban, Arrasate inguruan jende gutxi. Ez dakit zehazki zenbat, baina hori, nahiko jende gutxi. Eta beste datu txiki bat, uste dut, memoriaz esan dizut, beraz agian zenbaki ez dago zehatz, baina bakit bataila batzutan, bandoen gerretan, igual izan zian 300 pertsona 60 kontra. Hori izan bataila bat Euskal Herrian. Osa, esan nahi dut, demografikoki hitz egiten ari gara beste eskala batetaz. Xumeak ginean, baina esan nahi dut, eskala zan, leinu bate galtzen bazituen 60 pertsona edo 60 soldadu, importantea zan galera. Eta, nik, ez dakit, norbaitek komentario baten bat daukazute edo galderarik hortik? Ez? Ni azkenengo komentario bat, lehen aipatu dut Ilunarena Sara, baina nire esan behar dizut, niri Erdi Aroak alaitasun asko eman dit, osea, kontziente naiz esan duzunaz, zebakit fama txarra daukala Erdi Aroak, fama oso txarra. Eta kuriosoa da, ze Erdi Aroari aro iluna, deitu izan zaio nagusiki hasiera batean, ez da, osea, aro ilun hori, izaten da goi Erdi Aroa, hau da, hasierari deitzen zaio ilun aroa hori. Baina errealitatean hori nolabait errenazimenduan erabiltzen zuten terminologia bat da, eta pixkat despektiboa da. Baina errealitatean Erdi Aroari zor dizkiogu gauza asko, adibidez algebra, adibidez katedral gotikoak, bai? Erdi Aroan asmatzen dira gauza asko, nolabait gero jarraitzen dianak aro berrian. Eta, niri gustatzen zait batzutan pentsatzea hori. Erdi Aroa ez dala amaitzen bapatean, eta gero bapatean sartzen gara errenazimendu aro berrian. Gauza batzuk jarraitzen dira, eta nolabait ja hasten dira Erdi Arotik demografikoki hobetzen, nekazal teknikak hobetzen, adibidez 13. mendea da askunde garai bat, bai? Eta, Erdi Aroa garai bastante importantea da, bai Europarentzat, zein, beste, nik zerakit, ekialde hurbilarentzat ere, bai. Oso zentru importanteak daude garai horretan, kulturalki, kuriosa baino, Reinu Kristauetan ere bai kultura asko dago, baina inkluso Kordobako garaian, 11. mendean oso leku importantea da, kulturalki, Bagdad, adibidez oso leku importantea zen, garai horietan. 11. mendea da, nolabait, Imperio Musulmanen nola gorengo iaia oberena, Al-Andalus famatuaren garaia, eta hortik ja, taifak, ez dakit entzun duzuen taifen erreinua, baina hor bai sakabanatzen dira eta sartu behar dira ejerzitu batzuk Marruekosetik, Almohade eta Almorabideak sartu behar dira laguntzeko kristauen kontra ezin zuten, bai? Baina, ni azkenean, kuriosoa da zen, tesia azten duzunean, tesi bat azten duzunean egin behar duzu estado de la cuestión, ez? Ze esan da gai honi buruz historian zehar, eta ni hasi nintzen 19. mendean, eta 19. mendean, esaten zuten, Erdi Aroa iluna, azkenean mendekua justizia bada, guztiz zentzugabeko violentzia, eta hori azkenean errenazimendu hitza, erromantikoen, ez inbentzioa, baina erromantikoek sortutako zerbait da. Eta gaur egun, oraindik gaur egun, askok esan dut, batez ere antropologiaren arloan, pentsatzen dute hori mendekua ez duelako ganoragabeko zerbait dela. Eta nire ustez, zerbait egia da puntu batera arte, baina ezkezakit zenbat esan, baina oso interesgarria da, nik irakurri ditut antropologia estudio batzuk, eta konparazioa egiten dute Erdi Aroko leinu eta bando gerrak, eta gaur egungo, orain ez dugu goratzen ze tribu, Afrikako tribu bat. Eta tribu horretan justizia modua mendekuaren bidez egiten da. Eta mendekua bera da sistema osoa erregulatzen duena. Justizia moduan funtzionatzen du, baina liskarrak eteten eta bukatzen ditu. Azkenean
populazioa ez da oso handia, eta momentu batean, mendekua jarraitu eta gero, momentu batean ailegatuko da pertsona bat, bi bandoetan kokatuta dagoela, eta orduan liskarra amaituko da. Eta, bueno, konparatzea, Afrikako tribu bat eta Euskal 14. mendeko nobleak konparatzea, bagian ez da oso legezkoa, baina kuriosoa da, azkenean nola mendekua bai, nire ustez gauza txarra da, mendekua ez da, egiteko zerbait, baina nolabaiteko logika dauka hori kontestu jakin batzuetan. Eta, bai, barkatu, petardo bat naiz, baina Japonian ere bai, adibidez, igual ikusi dituzu samuraien pelikulak eta lako gauzak, leko horretan gauza bera, osea, leinu batekoek humilatu egiten bazuten norbait publikoki, gero igual juten ziren eta erretzen zuten gaztelua. Eta gero norbaitek erre zutelako gaztelu hori gerra bat sortzen zen horren kontra, eta erretzen zuten zonalde osoa. Orduan, mendekoa nik esan duke... Eta gaur egun ere, Albaniako mendietan klanen bidez funtzionatzen du justizia oraindik. Bueno, oraindik ez, 80ko hamarkadetik ona hori justizia modu horrek berriz piztu dira. Eta hori, Albaniako klan ilunetan oraindik justizia modu hori aurrera gaur egun egiten ari da. Orduan, ez dakit. Oraindik bizirik dago. Bai, bizirik dago. Vale. Bueno, inork ez badu komentatzerik edo zer ekarpenik egin nahi, eskertuko diogu Sarari bere ekarpenak eta bere hitzaldi interesgarria, eta, mi esker zure hitzaldiagatik, oso interesgarria izan da, eta, gutxienez ikasi ditut gauza pilo bat. Eskerrik asko. Eta, besterik gabe, ondo izan, eta ikusiko gara hurrengoan, bale? Venga, eskerrik asko. Eskerrik asko.